Terrorismoaren kontrako justifikazio soziala eta laguntza politiko publikoa betiko amaitu dira Euskadin, eta benetan ez direla berriz azalduko. Terrorismoari amaiera ematen ari gatzaizkio guztioi eskatzen dizuet, akatsak egitera bultza gaitzateketen urduritasun barik denok lanean az gaitezela gaurtik aurrera terrorismoaren azkeneko erronka gainditzeko eta elkarbizitza eraikitzeko. Eta nahi dizuet esan, nire gobernuak balore demokratikoak bultzatzeko bere lanarekin jarraituko duela hezkuntza alorrean eta ez dituela biktimak ahaztuko beraien bizipen latzekin era didaktikoan lagun dezakete eta bizitzako mina azalduz. Eta komunikabidei eskatuko diet behin eta berriro bai publikoei, bai pribatuei balore demokratikoak defendatzeko esfortzu berezia egin dezatela.